Kaixo, nere supertxiki eta superfamiliak zer modu zaudete Itziar Aldezabal naiz, haurren eta gaztetxoen mentorea, psikopedagogoa, reiki eta heziketa fisikoko irakaslea. Galdera bat egingo dizut. Ziurtasunezarekin bizizea, beldurtxo batzuekin agian, badakizu zergatik izan daiteken hori ez duzulako zure ehuneko ehuna ematen. Hau da, zure esku dagoen guztia egiten, demagun azterketa badaukazula eta beldurrekin zoa. Zergatik ez duzulako behar bezala ikasi. Ikasiko bazenu ziur jungo zinateke. Eta bestalde, lagunekin ere ez bazaude ziur, agian zuk ez dituzu ere ondo zaindu, edo ez dezu iniziatibarik eduki, eta igual hanka sartu ezu hitz egiten da, barkamena eskatzen da, eta aurrera. Edo agian kirolen bat egiten duzu, eta ez dezu behar bezala entrenatu, eta asteburuako urduri zaude, batzalako konzentratu, bazein behar duzu, beti zure esku dagoen ehuneko ehuna eman. Eta hortxe pake santu horrekin primeran aterako zaizkizu gauzak. Egin kaso.